Nahiko emoziorik ez ote genuen aurretik ere, hezkuntza legeak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ikaslei eragingo dien legeak ultimatuma du. Euskal Herria Bilduk ostiral arte eman baitie EPA, Eusko Alderdi Jeltzaleari eta Alderdi Sozialistari besteak beste euskaraz duin ikasi eta kontzertatuek menu librea izan ez dezaten eta gauza garrantzitsuak ere bai, puntu eta koma behar bezala idazten ikasiko aldute etorkizuneko ikasleek. Azken unera arteko emozioa izango du, hezkuntza lege famatu honek askori galdetuta izu eta baute dakizue zertaz joan kontu guzti hau hezkuntza legearen auzia bai ikamikarik ez dela falta ere bai, baina benetan zertaz ari ote garen kasi tesi bat ere egitekoa da, baina gu badakizue, kolpez kolpe antenatik eta albistegia zido jator, eta fidagarri honetan saiatzen garela gauzak txukun kontatzen ezta. Lerroburuek alaxe diote, besteak beste, Euskal Herria Bilduk ultimatuma bota diela Eusko Alderdi Jeltzaleari eta PSeri, baina zer gertatzen ari ote da, zer egosi dute bi alderdi hauek Euskal Herria Bildu gabe, badirudi eta gaur entzun dugunaren arabera, besteak beste, euskaraz behar bezala fundamentuz ikasteko eredua kolokan geratzen da beste behin ere, eta antza, jeltzalek interes berezia izan dute, kontzertatua, hau da pribatua, nahi eran eta karta librean aritzeko. Beraz, datozen orduotan zer gertatuko ote den, sukaldeko lanik izango ote da baita hontan ere, entzun gaur legebiltzarrean botatako ultimatuma. Azken egunetan gaude, EAJ eta PSren eskuetan dago. Guk berriz ere arduraz jokatzeko deia egiten dugu eta benetan hezkuntza akordioan lortutako adostasun horietako konpromisoak betetzeko deia egiten dugu. Badirudi, eternoa izan daitekeen amodio historio ezinezko baten beste kapitulu baten aurrean gaudela. Azken proposamen bat luzatu dugu ponentzian, Alderdi Sozialistari eta Alderdi Jeltzaleari, azken proposamen bat luzatu diegu, baina mahai jarriz gure zorua zein izango litzateken. Hain zuzen ere, bi gai nuklear hauen inguruko gure azkenengo proposamena eginiz. Orain, pilota azken egunetan gaude, EAJ eta PSren eskuetan. Eta esango duzu, zer gertatuko ote da, atozen ordutan izango ote da berri gehiagorik, ziur baietz, espero dugu, ze bestela ezagit, hamarkada batzuk atzera egingo dugu, berriz ere A eredua, B eredua, EGA, hau eta beste, baina baten batek fundamentuz idatzi eta irakurriko ote du, eta akademia euskaratuko ote dugu, euskaraz bizitzeko bidea egingo ote dugu benetan. Tira, txapa laburra hau eta gero entzun, Eusko Alderdi Jeltzaleak zer dioen, Platon eta bertan, Bizkai buru batzarrak itxaso atutxak, argi eta garbi hitz egin baizion Euskal Herria Bilduri. Baina batzar nagusietan ikusten dugu sarritan. Azten gara ibiltzen eta ja igartzen dozu. Momentu bat heltzen da batzar baten, zaten duzu, heldu dira euren mugara. Gatzadalako eurentzat ben ikuste dut, momentu honetan oraindik Euskal Alderdi Jeltzaleagaz haratago doazen akordio batzuk lortzea. Baina badaukagu bat, potolo eta ederra, eta nik uste dut, ez dut esango inoz auki dugun garrantzitzuena, baina etorkizunerako funtzeskoa dana eta da hezkuntza legea. Argi eta garbi izan du itxaso atutxak, beraz, gai garrantzitsua erdigunean duena Eusko Alderdi Jeltzaleak eta hau atera ezenean, bi indar hegemoniko ustez Euskaldun nagusiek elkarrekin egingo dute bidea, ez ahaztu dugu akaso autonomikak ate joka ditugula, nahiz eta data zehatza ez jakin, Udaberrian bozkaren bat eman beharko delako eta lehendakaria aurrenekoz ez ote da jeltzale izango tira.
Ez gara aurreratuko, entzun diezaiogun itxaso atutxari zer dion hezkuntza legeaz eta ze garrantzi duen besteak beste, bai Euskal Herrian eta bai Madrilen, agenda bakarra izateak. Eta hor akordio zabal batetik ibili gara urte terdi 2 urteetan, eta nik esperantza handia daukat horretan. Igual, hori ibilbe bat izan daiteke, gatza da gero, hemetik eta 500 kilometrora, hemen adosteko gai eskarana, bertan bai izatea. Eta gero azkenek, nik badak zein dan Eusko Alderdi Jeltzalearen agenda, nik ez dak zein dan EH Bilduren agenda. Ikusteko prest. Nik badak zein dan Eusko Alderdi Jeltzalearen agenda, nik ez dak zein dan EH Bilduren agenda. Eta ikusi duzue Espainia aldean aldaketarik badela, baina ez dakigu ze zentzutan izango ote den, emakumeoi zuzenean dagozkigun auziak kudeatzeko berdintasun ministerioan aldaketan nabarmena izango delako. Irene Monterok detaila izan du, horrek arreta ekarri dugu ikusi duzue, hau lehor geratu dela ministro berria eta kanporatu berri dutena berriz, izpatasunez urarekin laguntzera. Deigarria egin zaigu, gerora datorrenaren aurrean, zer nolako urratsak emango ote ditu ministerio berri horrek. Deigarria egin zaigu, ze Irene Monteroren hitzak gogorrak izan dira, Sánchez presidentearen eta bere ingurua zuzenean jo puntuan jarrita. Que nunca te dejen sola y que tengas valentía para incomodar a los hombres amigos de 40 y 50 años del presidente del gobierno, porque el feminismo... Eta kontu hauek aztertuta, nola ez ditugu aipatuko Nafarrek datozen urteetan, Araba, Bizkaia eta Gipuzko arrongan izango duten aginte hori, eta horri buruz aritzeko goazen Iruñera. Iruña estitz bakizue, in eternum izango dela hautagai Nafarroako Errepublikako erregina izateko, baina hemen konpetentzia bat atera zaizu Iruñe, sentitzen dugu, izan ere, Elma Saiz. Hain zuzen ere, zertan jarri du Sánchez presidenteak Nafar bat izango ote da Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako kontzertu ekonomikoa, musikaletik gutxi duen hori negoziatzeko etorriko dena. Hau, ez dakit politikako poesia, justizia poetikoa, ez dakit pozik zaudete, Elma Saiz Madrilen delako eta ez Iruñan hautagai. Zein da analisia? Bueno, nik uste dut, kontuan izan behar dela, ateratzen dela edo ateratzen dutela Nafar bat, Jone Belarra ere Nafarra delako, orain Nafarroan bizi ez bada ere, eta sartzen da beste Nafar bat, Nafarroako gobernuan egondakoa, askori sorpresa zarrapatu digu, ze azken finean, Nafarroako gobernuan kontseilaria izan zenean ere utzi zuen Iruñeko udaleko zinegotzi postua, eta orain errepikatu da, berriz, orain utzi du Iruñeko zinegotzi postua Madrilera joateko. Eta aipatu duzun bezala, lan handia dauka horretik ez, eta artean dagoelako EAErekin, EAEri Eusko Jaurlaritzari pasatzeko gizarte segurantzaren eskuduntzak, eta baita ere jubilazio partziala eta bar luze handia, osea badu erronka oso handia, orduan ikusi beharko dugu nola moldatzen den, baina klaro, gurera etorrita ere nola eragiten du horrek, Elma Saizen jardunean baino edo jardunetik arago, ze azkenean hor hutsune bat geratu da, eta akaso ez ote da negoziazioen atzean dagoen zerbait ez, hortikan entzuten da akaso berriz alkatea aukeratzeko bozkaketa bat egongo den, ala ez, gaur egun UPN-eko alkateak Kristina Ibarrolak dio,
berak beti bezala, alkate izendatu zuten momentutik bezala, eskua ematen diela edo eskua prest duela PSN-eri elkarrekin lan egiteko, eta de hecho hori ikusiko dugu zen nolako norabide hartzen duen, ze hemendikan gutxira Iruñeko udal gobernuak aurkeztu beharko du datorren urteko aurrekontuen proiektua. Tira, aurrekontuak, sosak, ekonomia. Etxeko ekonomiatik zerikusia baduten kontuak dira, batzutan urrun ikusten baldin baditugu ere, besteak beste, gizarte segurantza, langabeziatik salbatzeko jasotzen ditugun ordain horiek, edota pentsio sistema bera. Espainia ez omen da berbere izango aurrerantzean ikusiko dugu, eta zen norabidetan izango ote den. Bide horretan, badirudi, halako nahaste borraste bat ere ageri dela, eskuin muturra ikusi dugulako, Espainia zatitu ezina dela, estatu plurinazional bat ulertu ezinezko edo kontzebitu ezin den zerbait dela, baina ara bapatean, Samantha Hudson agertzen zaigu holtza gainean, entzun dezagun? Que España es una y no 51. Eta Ane Lindanek egurra eman dio, Samantha Hudsoni, esanez hori erabat atzerakoia dela, eta espainiartasun hori inposatutako balio bat dela, eta naiz eta horri erantzi gay, trans, anistasun bat, eta ukitu arrazista bat ere, akaso israeldarrek izan dezaketen green edo pink washinarekin zerikusirik ere izan dezakela. Batematek erantzuten dio ez da inbesterako izango, eta erantzun du Ane Lindanek, ordezkatu Espainia Israel izenarekin, eta dena erraz ulertuko duzu. Ez dakindik hau erraz ulertu daitekeen, baina akaso egunotan urrunean aipatzen genuen pinguixin hori, akaso gertu ahora izan ote dezakegu, naiz eta ikutu aurrerakoia izan estatu zentralista bat defendatzen, bai identidadez, bai administrazioz. Nik uste dut hemendikan ulertu behar direla bi gauza, ez? Alde batetikan Espainiar estatuko ezkerrak behar duela nolabaiteko identitatea bermatu eta berreraiki, ze gaur egun ikusita nola dauden Ferrazen eta horrelako mobilizazioak ez zenolako gorakada egiten ari duen eskuin muturrak Espainiar estatuan, eta horren aurka mobilizatzeko eta altxatzeko nik uste dut hortikan joaten dela, ez? Eta gero beste aldetikan beti kontuan izan behar dugu Euskal Herria eta Euskal identitatea zen nolako ikuspegia edo nola ikusia izan denez Espainiar estatuko ezkerreko militanteen aldetikan. Eta nik uste dut hortikan ere doala, ez? Askotan ikusi da nola ez duten ezkerrekoen oinarrizko gauza bat bermatzen edo errespetatzen ez dela erabakitzeko eskubidea. Eta ikusi beharko dugu, ez? Alde batetik nola joaten den sortzen edo birformulatzen Espainiar estatuko ezker hori, eta hori fascismoaren gorakadari aurre egiteko, eskubideen urraketei aurre egiteko, ze hor Madrilen Ayusok LGTBI neurri eta legeak kentzen hasi da, eta ez Madrilen bakarrik, baita Espainiar estatuko beste puntu batzuetan ere, eta gurera etorrita izan behar dugu argi zein den gure identitatea eta nolako aliantzak sortu nahi ditugun Espainiar estatuko ezker mugimenduekin, ezkerreko mugimenduekin, ez, azkenean beti esan dugu internazionalistak garela, eta horrela ulertu behar dugu, eta horrela ulertarazi behar diegu eurei ere. Gu nazio bat garela, eta eurak direla nazio zapaltzailearen parte bat. Nazio bat, baina Nafarrek gobernatutako nazio bat, ezta? Uler genezake, zakit? Lerro artean, hori uler genezake, Iruña? Bai, hori beti.
Hori aintzat hartuta, eskuin muturra, anarko kapitalista, garbi dagoena da, populismoak zenolako arriskuak dakartzan. Besteak beste, botoak jasotzeko aukera bai, baina ondoren hiritarrak hiltzeko arriskuan jartzeraino. Ze osasun sistema goiti bera privatizatu eta kanpoko eskuetan uzteak ondorio zuzenak dauzka. Alegia, sistema pribatu bat ordaintzeko nahikoa dirurik ez du inork, eta beraz zorpetze ikaragarri edo heriotzera edaramatza biztanleak, hori Ameriketako estatu batuetan ikusi ahal izan dugu, baina gertuago Madrilen ere halako kasurik ez da falta, minbizi tratamendu bat esate baterako edo inork gutxik ordaindu dezakelako besteak beste adibide bat jartzearren. Guzti hau zertaz, Milei, guazen Milei, Israel, Argentina, akaberaren ez dakit, mugan. Y tranquilo. La embajada de Argentina va a estar en Tel Aviv. Tengo una explicación para eso. Jerusalén. En Jerusalén. En Jerusalén. ¿Cuál es tu explicación? Porque en el rey David, en un sueño, digamos, el creador le manifiesta que la capital de Israel es Jerusalén. Claro. Pentsa alako erantzun bat oposaketa azterketa batean eman ezkero, hau etzen erantzun zuzena, nola ez? Presidente batek eta munduko potentzia bat gidatuko duen ordezkari batek hau esan badezake, edo zein erlijio edo sinismen baliagarri izango da, arrazoizko erantzunak eta noski, kasu honetan, erabaki diplomatikoak hartzeko Iruñe, ez dakite, zer gehiago esan genezak honi buruz? Nik uste dut, lehen aipatu duzun hildotik populismoa gero eta zabalduagoa dago, populismoa eta fake newsa eskutik hartuta, eta, Espainiar estatuan, hau da, Euskal Herritik gertuago bizitzen ari dira, eta gurean ere ikusi izan dira Espainiar banderekin ere halako kontzentrak, ez? Batira, fake news aipatu duzu. Froga bat jarriko dizut Iruñe. Ea fakea den, ez? Fakea ez da. Baina barne, ez dakite, barne fake hori baute dagoen, guazen argitzera. Por ejemplo, en el Tantra, quien tarda menos de 45 minutos está considerado un eyaculador precoz. Y ¿Menos de cuánto? 45 minutos. Fake, ez dela esan dizazuket, elkarrizketa hori benetan gertatu zelako. Errealitate virtualetik kanpo, benetazko errealitatean, telebisatutako elkarrizketa bat, eta bertan, Milei badakigu besteak beste populismoaren zaku horretan, hainbat ezaugarri badauzka, bere hile horrazkera, ustez errebeldea, estabelezitutako arauen aurka dijoana, kasu honetan guztia txikitzera, baina gustatu zaigu zenolako harremana duen, ze harreman mistikoa duen kasu honetan sexuarekin. Besteak beste, etzakit itzulpena, isurketa goiztiarra, 45 minutik behera kokatu du. Halako astakariak esateko gai den persona batekin zer espero dezakegu? Baditugu beste adibide batzuk, adibidez Ameriketako estatu batuetan Trump eta Brasilen Bolsonaro, ez? Nola diseinatu zuten kanpaina bat, nola ejekutatu zuten, zer nolako tresnak erabili zituzten, estrategiak eta amarruak, eta ikusten baldin badugu, lehen sarean pixkat informazioa bilatzen egon naiz, hiruren inguruko loturarik egongo zen, eta justo BBC Newseko argitalpen bat topatu dut, eta bertan alderatzen zituzten zenolako antzekotasunak zituzten, bai diskurtsoan, bai establishment, ezarritako horren aurka nola jotzen duten, ze eurak ez dira establishmenta, kanpoko norbait da, baina oso ongi ezagutzen dute. Eta oso interesgarria da egiten dituzten antzekotasun eta egiten duten ariketa, eta aipatu duzun bezala, nik uste dut helburua dena suntsitzea. Gainera gaur goizean, bigarren kafean, naiz irratian entzun dut, esaten ez dakit zioen irakurria zuela, nolabait kapitalismoa bukatuko zela horrelako hekatombe batekin, horrelako pertsonek
egingo zuten devastazioa dela eta. Arriskua horre gu guztiok aurretik eramango gintuzketela. Tira, datorren asterako ariketa bat, etxeko lan batzuk, ondo baldin baderitzuzu. Euskal Herriko Bolsonaro, Trump edo antzerako populistak etortzen zait iturgaitz bat burura, esate baterako, baina euskal politikagintzak utzi dizkigu, hainbat izen abizen, ondo baderitzuzu, hori etxeko lan bezala, eta helduko dugu kontu honi aurrerago, espero dezagun eta alakoak hain gertu ez izatea aldelarik. Ados, primeran datorren astera arte. Gabon Iruña, eskerrik asko. Aio. Muntu geratu zaret ezta, alaxe gertatu zego baita geuri ere, gaurko albistegia osatzen ari ginen horretan, izan ere ez da gauza erraza, alako irudigo horrekin lanean aritzea, baina honek bereziki bazuen alako esanai berezi bat, etxearen azpian harrapatuta familia osoak ikustea. Eta ekarri dizuegu ze bada oraindik ere, Gazan gertatzen ari den edo da Israel gauzatzen ari den mendeku operazio hau zalantzan jartzen duenik, alegia gerra krimenik ez dagoela bertan eta badirudiela Israelek bere burua defendatzeko alako gauzak egin ditzakela Israelek edota edonork honek besteak beste, giza eskubideen araudi edota antolaketa moral guzti dinamitatu duelako. Baina izue, Borrell jaunak berea egin du eta gainera ez edonon, Al Jazeerara joan da, hanka leporaino horrela sartzeko. لكن سيد بوريل قلت للتو عندما سألتك عن إسرائيل أنك لست محاميا فكيف يكون هذا الوضوح في اتهامك لحماس أنها قامت بجرائم حرب وعندما أسألك عن إسرائيل تقول أنا لست محاميا كما يقول ساسة غربيون كثر ولهذا السبب كثيرون يتهمونكم بازدواجية معايير واضحة. Baina Palestinako auzia toki guztietara edatzen ari den honetan lerroburu batzuk ere ikusi ditugu azken orduetan. Italian eta Marki Ramone gainera jo puntuan jarrita. Marki Ramonek bere taldea duelako eta Ramones talde mitikoaren doinuekin mundua zeharkatzen dihardutelako, baina Italiako hitzorduak burua uste batzuk ekarri dizkie, bertako Milan inguruko gune autogestionatu batean, bertan zegoen, oholtza gaina zegoen bandera palestinarraren arira tirabira izan dutelako antolatzaileek eta Marki Ramonek, eta azkenean ondorio izan da, ez dola bertan jo. È uno spazio che prima di tutto fa politica. La saquez, oh yes, oh yeah. So don't be sad. Noi abbiamo detto a Marki Ramons che se non è disposto ad avere quella bandiera sul palco può tranquillamente tornarsene da dove è venuto. Vi chiediamo scusa per quello che è successo e ancora grazie per la reazione che state avendo. Viva la Palestina libera! Viva tutti e tutte coloro che lottano per un mondo che possa essere senza guerre e senza imperialismi. Grazie. Eta esango duzu ez, de Montre gertatu ote da, eta
eta esan dugu, aizue, benetako kazetaritza egiteko aukera ere badugun honetan, Iñaki Urbizu ikusi dugu Marki Ramoneren taldeko abeslari lanetan, eta munduan barrena, taldekide ere badena, eta pentsatu dugu ziur, Iñaki Italian dela, eta Milango gune autogestionatu honetan gertatutako iskanbila hau zertan datzan argituko digula. Izan ere, ez da aurreneko aldia, hainbat talderekin ikamikak daudela, ikur bat edo bestea tartean dela, bertan holtzan jo nahi ez izatearena. Tira, Iñaki Urbizu Gasteiztarrak jakinarazi dio kolpez kolperi esklusiban zer gertatu zen bertan. Besteak beste, gune horretan kontzertu antolatu zuena, Ramoneren jarraitzaile sutsu bat eta jarraitzaileen taldeko buru lehendakari elkarteko burua izan zela. Eta besteak beste, kontzertuaren atariko frogetan argi geratu zela, Marki Ramonek oholtza gainean jotzen duenean bere ikurrarekin bakarrik jotzen duela. Ez dela izan beraz, Palestinako ikurra zelako, baizik eta ikur bat zegoelako oholtzan, eta hala aurrez hitzein bezalaxe, etzelako ikurrik egon behar, hitzeindako adostutakoaren arabera. En defensa de Marki, tengo que decir, no voy a justificar para nada sus hechos, porque él sabrá cómo tiene que llevar su negocio, yo ahí no me meto, yo soy un simple trabajador, pero en defensa de Marki tengo que decir que antes de verano, antes de que empezase la escalada de violencia esta en Gaza, había un proyecto para ir a tocar a Israel, había salido la oferta de ir a tocar a Israel y yo me negué. Le dije que no iba a ir a tocar a Israel, que mis principios me lo impedían. Y yo pensando que Marki me iba a echar del grupo, la verdad es que lo entendió y dijo, sí, las cosas allí están como están, no todo el mundo acepta lo que pasa y eso es lo que quiero decir, que es un Ramones. Si conoces un poco los Ramones, sabes cómo son. Lo que pasó fue algo totalmente evitable. Iñaki Urbizuri eskerrak eman edizkiogu kolpez kolpetik, azalpen hau jasota, bestera batera konta dezakegulako, Marki Ramoneren tirabira hau Italian zer dela eta izan den, eta noski baietz kolpez kolperekin bat egin eta antenatik ati halako adierazpenak egitegatik. Musu handi bat. Iñaki eta ondo joan da dila zuen gira, eta tira, gonbidatuare bazaude plato honetara esandakoa. Marki Ramonek tirabira izan duela Italian Milango gune autogestionatu batean, baina nolabaiteko azalpena ere baduela, Palestinako bandera edo ikurra zelako soilik etzelako tirabira izan, aurrez ikurri gabe, ohiko moduan jotzeko erabakia eta ohitura jakinarazi zuelako Ramonek berak. Eta orain bai, bagoaz, azkenetara heldu da gaurko kazetaka antenatika eta albistegia, eta doinu artean joan gara baita gaurkoan ere ez da salbuespena izango, izan ere Inigo Muguruzak bere ibilbide musikalean hainbat altxor utzi zizkigun, eta horien artean Jose Ripiau eta badakizue Durangoko azoka ateioka den honetan, biniloan daukazuela bermasterizatuta Jose Ripiauren diskografia, eta aurreratuko dizuegu elkarrek hala esan duelako, ez dela izango mugagabea vinilo hauen ekoizpena, beraz nahi duenak eta vinilo horiek etxean nahi dituzuenak badakizue zer egin. Honekin agur esango dizuegu, baina badakizue hemen bueltan izango garela, bihar egunero bezalaxe, astelehenetik ostegunera, kolpez kolpe, antenatikat. Mila esker, beste behin ere, hor bestalan izategatik, gabon pasa, bihar arte. Leku hau, ametsak forjatzen diren materialarekin egin da dago. Paradisu zineman ikusiko gara, hore bakarrak, grises jantita eta zurdinez. Paradisu zineman ikusiko gara, leku hau, ametsak forjatzen diren materialarekin egin da dago. Paradisu zineman ikusiko
grisez jantzita eta zu urdinez. Eskerrik asko!